Iruña, ospakizun batean. Aurten 2025ean, Iruñeko hiri zaharrak badu zer ospatu. 2100 urte betetzen baitira erromatarrek hiria sortu zutenetik. 21 mende pasatu dira. Gure garaien aurreko 75. Urtean erromatar errepublikako kontsul batek Neo Pompeio Magnok bere kanpamendua baskoien herrixka baten gainean ezartzea erabaki zuenetik. Ez dakigu nola zuen izena herrixka hark. Pompeio gisajoak ezin zuen imaginatu bere izena emanez ohoratu nahi izan zuen hiri hark 2000 urteko ibilbidea izango zuenik. Are gutxiago jatorrizko baskoientzat erreferentziazko hiri bihurtuko zenik. Ez da 800 urtez erresuma independente bateko hiriburu izango zenik ere. Ezin zuen imaginatu 21. mendera bizirik iritsiko zela hiria. Hiri dinamikoa izanen zela, etorkizunari begiratzen diona, eta bere iragana inoiz ahaztu ez duena. Horren erakusgarri da, udalak urtean zehar efemeride hori gogoratzeko antolatu dituen ekitaldien arrakasta. Gaur egun, zailtasunez, desadostasunez eta liskarrez betetako ibilbide luzearen ondoren, Iruña 2100 urteko elkarbizitza ospatzen ari da, hiri askotariko eta inklusibo bihurtuta. Hemen, adin jatorri, ideologia eta sinesmen guztietako jendea giza espazio berean bizi da. Hemen, iruindar bakoitzak bere gustu, aukera eta beharren arabera bere erara ospatzen du jaia. Munduko festarik onenetan inor kanpoan ez geratzea da une honetan gure erronkarik garrantzitsuena. Inorez sentitzea baztertua, denok aske eta seguru sentitzea. Erronka hori hiri osoari dagokio, baita udalari berari ere. Horregatik, aurten jaien programazioak proposamen berriak ditu. Orain dela gutxi arte aintzak hartu ez direnak. Desgaitasunen bat duten pertsonendako ekintzak. Ekitaldiak auzoetan batez ere alde zaharrera etortzeko zailtasunak dituztenendako pentsatuak. Behar bereziak dituztenendako ekitaldiak. Hala nola, zentzumenen aterpea, bereziki zaratarekiko eta jende pilaketekiko sentikortasun handia duten aurrendako pentsatua. Sandra Nadal artista irundarrak aurten egin duen kartel bikainak gainera Sanferminak ohikoak, etxekoak eta intimoak direla gogoratzen digu. Oroitzapenerako edo introspekziorako gune bat. Abiapuntu bikaina da gogoan izateko mundu guztia ez dagoela festan. 21. mende honetan sufrimendu, min, bidegabekeria eta gerra asko dagoela oraindik munduan. Haiek ere gogoan ditugu. Joseba Asiron Saez, Iruñeko alkatea.